Bueno, hor hemen kuadernoan agertzen direnak, dira agertzen da zerrenda bat, agertzen da lehenengo monosilabikoak izkera monosilaboz hitz egiten zuten erroak. Monosilabozko erroak dira neardentalarenak gutxienez. Igual, neardentalen aurrekoa ere, Heidelberg, lehenengo gizakia sua kontrolatu zuena. Berak izan ziteken ahoskatu ahal zuen. Zeia, gaizen hitz egiteko, Heidelbergensis. Orduan, bentsat, neardentalak hitz hauek, monosilabo hauek erabili zituen. Hora, agertzen diren zerrendan. Hizkuntza xistukaria zen, eta miaz eta xistuz hitz egiten zuten. Iz, xi, utz, xu, haulako izkera. Hor dago, hori, ikusi nahi baduzu, da 24 erro, horretatik dator, bisilabikoak eta lexiko guztia. Haben bakarrik laburpen bat dago, laburpena da, monosilabo bakoitzak dauka hitz familia asko. Eta gero dator bisilabikoena, gero dator 19. Orrialdean, bi silabikoen zerrenda. Jatino, bi silabikoak isolatzea oso zaila dela. Bi silabiko pilo bat dago, baina bi silabikoen erroak datoz hor. Ezin daitezkenak, ezin direnak izan 3 silabakoak, bakarrik 2 silabako erroak. Egongo da hankasartzeren bat, baina, nik horiek isolatu ditut, dira 350. 350. Hori da horra gartzena. Baina orain, aztertuko hemen paleolitikoaren etapak eta aldi bakoitzeko jendarteak zela pentsatzen zuen. Jendartearen ideologia, mitoak eta hori. Orduan dago lehenengo B paleolitikoa. B paleolitikoa da, 120.000 urte saldu Nikolasek, 120.000 txigona bena urtetik olantz. Izan zeteken 150.000 ere bai. Segurua da 120.000 urte hitz egiten zuela neardentalak. Orduen neardentalaren inskripzio bat agertu da orain dela gutxi, grabaketa baina inskribatuta, beraz. Orduen agertzen da testo bat, neardentalak idatzitakoa, lehenengo agertzen da neardentalak idatzitakoa kobetan, eta espezialistaren Aetelman da espezialista horretan, Aetelman da Kantabrian bizi den antropologo bat, eta orduan dino, esan nahi duela, lurraren opartasun betierekoa. Lurraren opartasun betierekoa. Hori izango ditzateke, neardentalaren ideologia buruz dakigula. Bestela badakigu neardentalak zer pentsatzen zuen. Ur goiena, ur barrena. Guk orain ospatzen dugu ur goiena, ur barrena. Hori pentsatzen zuen neardentalaren gauza da. Neardentalak arazo bat zeukan. Eta zen eguzkia ezatzen zenean zer egiten zuen urrengo goizen arte. Horrei buruz, neardental intelektualak
horrei buruz pentsatzen, azkenean, diskusio askoren ondoren, armatu zuten, pasatzen zela beste itsaso bat zegoela ur azpitik. Goikoa eurentzat zen itsasoa, ura. Behetik zegoela beste itsaso bat. Eta itsaso hartatik pasatzen zirela eguzkia eta ilargia atzetik. Baina zelan, arraina handi baten zabelean pasatzen ziren. Arraina handi horren zabelean pasatzen zela eguzkia eta ilargia urrengo goizen arte. Baina arrain zabela hori, gero agertzen da balearen Jonas, Biblian, Jonasen balea. Bibliak jaso zuen neandertalaren pentsaera. Eta baita agertzen da kobetan, Nerja eta beste koba baten, arraina handia eta kobatan, arrastuta, arraina handia. Eta gero Egipton hartu zuten batelaren irudia hemen beste mundura pasatzeko. Eta gero beste problema bat neandertalarena zen eguzkia ari pasatzen zela, ari, larrari. Orduan esatzen eguzkia, zein izan daiteke animalia azkarrena, eguzkia bezain azkarra. Orduan, asko pentsatu ondoren, behorra. Euren ez zuten ezagutzen beste animal azkarra horik. Zaldea, baina zaldea da behorra. Behorra. Orduan, lotu zuten eguzkia behorra. Eguzkia behorra hori, asoziazio hori, da neandertalaren asuntoa. Imaginarioa, esaten da kosmogonia, mundu ikuskera, mundu ikuskera, kosmo ikuskera, neandertalena hori zen. Gero, behorra pasatu zen Egiptotik, eta gero, Iberikora. Iberiarren irudi nagusia da behorra. Behorraren gainean doa difuntua beste mundura. Horregaitik agertzen dira hainbat behor kultura iberikoan. Hori da haiek pentsatzen zutela. Ur goiena, ur barrena, eta eguzkia behorra. Horik transmititu zaizkigu antropologia aldetik. Euren hizkuntza zen txistukaria. Hor agertzen den modua, txistukaria. Eta mi gainekoa. Eta, gero, espainkaria. Orduan, monosilabo horiek, zonema gaditzen dieri, Oteizari gustatzen zitzaion solnema hitza da hitz hotza, solnema, hitz hotza, Solnemak, 24 nik isolatu ditut, eta gero, neandertala, gero dago paleolitiko, hori da B paleolitikoa, 50.000 urtera arte. 50.000 urtean, paleolitiko ertaina, paleolitikoa, paleolitiko medio, hor gertatu zen bat bateko fonetika aldaketa. Hizkuntzan, euskara beti da lekuko bakarra. Dena, hemendik pasatu diren zibilizazio guztiena, euskara. Da ganera, bere memoria dauka. Badaki bere hitzak zer esan nahi duten. Euskaratik interpretatu aldra hitz batek zer esan nahi duen. Esangura. Adibidez, gure hizkuntza, gure inguruko kultura hizkuntza guztiek ez daukate gaitasun hori. Adibidez, greko batek badaki kefale,
burua. Kefale zer den badaki da burua, baina kefalek zer esan nahi duen ez daki. Orduan, eta euskerak hain zuzen badaki kefale zer esan nahi duen, zergaitik. Euskera Iberiara zabaldu zelako Europa guztian zer. Heldu zen Joniara, Joniar hizkuntza jaso zuten dorioak, indoeuroparrak, dorioak ziren askoz pobreagoa kulturaldetik, jonioa baino, orduan, hartu zuten kefale hitza. Da, ikeboa lea, da, boa da burua, burua, zefaloa, bi konkabidade dauzkanak, bi azalera. Bi azalerako burua da kefale. Orduan, euskerak aldu joniera itzuli. Da beste hizkuntza guztiak zabaldu zirenak, oindala 10.000 urte, Europan zehar eta Eskozia, Europa guztian, uharteak, Sardella, gero hititak, Georgia, hititak eraman zuten Sumeriara, hizkuntza hori, Euskal Herroak, da Sumerian dagoz, Uru, Utu eta euskaratik interpretatzen diren erroak. Beraz, hizkuntza txistukari mihigaineko hori, batean aldatu zen, Kromagnona sartu zenean ona. Kromagnona hori, sapiens deitzen dira. Bere buruari deitzen dio, sapiens. Orduan, hori gertatu zen oin dela 50.000 urte. 50.000, 55. Eta orduan sartu zen, fonetikaz oso bestelako erroak. Konsonante, vokal, konsonante. Lakarra dabil horren bila, konsonante, vokal, konsonante. Hori da Kromagnonaren hizkera. Pasatu zen, hizkuntza txistukaretik, hizkuntza estarrikora. Kar. Eta euskat 8 monosilabo, konsonante, vokal, konsonante. Erro monosilabikoak Kromagnonerenak. Lehenengo Kromagnona aurinak zienze. Orduan, zienze horretan, fonetika aldaketa hori ez da esplikatzen, ez bada inbazio bat, edo ez bada populazio aldatu zela. Orduan, inbazioa ez dago aztanarik, inbazio bat izan zerik, orduan izan zen populazio berri bat sartu zela. Horrek hizkuntza aldatu zuela, estarrikora pasatu zen hizkuntza. Orduan, haienak dira 8 erronik, kar, gar, eta kor, gor, eta holakoak. Orduan, asuntua da, hori, estarrezko hizkuntza hori oso laburra izan zela. Eta iraunkortasuna, iraun zuela beste hizkuntzak, neandertalarenak. Neandertalaren hizkuntzak gainditu zuen Kromagnonera. Kromagnonera arrasto batzuk gelditzen dira euskera, baina gutxi. Orduan, neandertalaren hizkuntza iraun zuen. Eta neandertalaren hizkuntzaren gainean sortu zuten, Solutrensen, oindala 18.000 urte, sortu zuten euskera bisilabikoa, silababikoa. Orduan, sortu zuten neandertalaren hizkuntzaren gainean. Adibidez, neandertalak esaten zuen bizitza, eta orduan sortu zen izar, bizitza distiratsua. Esaten zuten zi, ibaia, erreka, zi, orduan sortu zen bizi, pultsua, energia bikoitza.
multzo bi. No. Eta horrela, eraiki zuten hizkuntza miragarri bat, eta mirari, hori zelako irudimena zeukaten, zelako gaitasuna zeukaten. Eta nire ustez sortu zuten emakumeak. Emakumeak beti izan dira hizkuntza transmititu dutenak, eta beti izan dira, hortu santua zaindu dutenak, eta erritoen eta zeremonian arduradun izan direnak. Gizonezkoak izan eta abiltzen zen orduan koban galditzen zena zen emakumea. Eta badago euskaraz hitz bat, esnea, eta ziene, nire likidoa. Nor sortu zuen, nork esan zuen hori, ziene, nire likidoa, emakumea. Bueno, orduan, Krobainona sortu zenean, lehenengoa ziren aurinak, oreinak, aurinak. Eta hor gertatu zen, aurinak aldean fenomeno bat. Eta hori lehenengo Krobainona hor dago lehenengo, hor Aurillaziense aldean dagoz 3 etapa. Eta hirugarrena da, lehenengoa da, tokiko neandertalaren bilakaera gertatu zena. Tokiko neandertala lehen esan du Jonek, tokiko neandertala iparraldekoa, artikoa, paleoartikoa, eta Akitanoa, hemengoa, izan zen, Akitaniako neandertala izan zen, gainditu ziona Krobainonari. Orduan, adibidez, euskera eta zer esan nahi duen azaltzea, izan daiteke, lehen esan duen, lehenengo biderez agertzen dela, Euskal Herria, euskele, hor, ele, espresioa, adierazpen. Euskele, hortik eta horreko ditzateke, zuk esaten duzu moduan. Eta hauz hori zer den, iparraldean da, euskele, da, eusk, hori da adorrozkoa, adorrozkoe bat, doan asuntua da, euskele dela. Hori zer ez da nahi du, behar bada, hauz da, hauz. Ze hor sortu zen hauz, molde marxan, hor sortu zen hemen kultura bat, hori, Txatelperron. Txatelperron da neandertalaren eta Krobainonaren lotura, hibridazioa egon zen, eta harremana, 15 urteetan zean, harreman duz ziren neandertala eta Krobainona. Egon zen hibridazioa... 15.000. Bai. Ez, 15.000 urtetan zehar. Bai. Bueno, egon zen hibridazioa eta euren arteko konbibentzia. Alde batzuetan izango zen egurra, Atelmanak esaten duena, egurra, eta beste alde batzuetan izango zen laguntza, neandertalek lagunduko zion Krobainonari, zela joan, kobak lor zeuden, bestela batzut diote ezinezkoa izango zela Krobainunak hemen egontzea eta bestearen laguntzarekin egin zuela. Bueno, orduen, haren pentsamentua, Krobainoren pentsamentuaz
ez dago, ez du utzi aztarnarik, ze pentsatzen zuen Kromañonak. Badakigu ze pentsatzen zuen Neandertala, baina Kromañonak ez. Orduan, ze gertatu zen? Asimilatua izan zela. Populazio Neandertalak asimilatu zuen Kromañona. Gertatu zen moduen, Eusko Iberikoak asimilatu zuen latina, eta ez alrebez. Ez da latinak sortu gintuela gu. Baizik eta alderantziz, latina sortu zen Eusko Iberikotik, Amazik, Bereberregatik, Zeltetatik, da mila loreko estia, latina. Orduan, grekoa, asko harrema gehiago dauka euskararekin, nire esan dudalagatik. Joniako kultura eta euskara zenide dira. Eta gero, beste faktore bat, zahararrak. Zahararren zibilizazio miragarria, Zahara berdea. Desertu bihurtu aurretik, egon zen lehorte bat 2000 urtekoa jarraian, klima aldaketa izan zen, haizea aldatu zen, Atlantikotik goitiz etorrela, hegoaldetik 2000 urtetan zehar, desertu bihurtu zen Zahara. Zaharako jenteak irten behar esan zuen, lehenengotan ez zuten belaunaldiak igartzen ze gertatzen zegoen, baina 2000 urtegarrenean ja, denak Mediterraneora, Sumeriara, Armeniara, eta zabaldu zen, Mediterraneo osora, Zerdeñara, eta horregaitik guk jaso ditugu Zahararen erroak, Ama, Zahararen, Ama, eta Eli, Anibale taldea, Eli jalaria, elikadura, eta beste 10 erro edo, zuntzezkoak, behar ezan genituenak, euskara behar ezan zituenak aberasteko, eta neolitikora egokitzeko bere hizkuntza. Hizkuntza izan zen, 3.000 eta 4.000 urte latina eta baino greko aurretik, euskara zen, euskara flexiboa, euskara batua, lehenengo euskara batua. Euskara batu zituen Zahararra, Amazik eta Akitanoa. Euskara batua, orduan, eman zen neolitikoan. Orduan, txatelperron horren, batzu deitzen diote, txatelperron, pre-gravetiense. Gravetiensea da, emakume, Andere oparoa, las Venus, deitzen diote Venus. Andere oparoa, ideologia hori zen, andere oparoa. Eta andere oparoa zabaldu zen Akitaneatik Siberian arte. Akitaneatik Siberiako franja guztian dago imagenak andere oparoaren irudiak. Orduan, andere oparoaren ideologia zen emankortasuna, fertilitatea, horren inguruan dago pentsamentua. Andere oparoaren pentsamentua. Horrek esan nahi du Neandertalak asimilatu zuela Kromañonak esan nahi du bertsio ofizialaren iraulia dela. Iraulia. Bertsio ofiziala jarraitzen du esaten betiko leloa. Lehenengo Neandertalak gero el sapiens sapiens, el culmen de los culmens. Horrela ez da izan. Bertsio ofizialaren iraultza. Orduan, dator, andere oparoaren ostean dator, andere basatia. Magdaleniens,
oin dela 18.000 urteko pentsaera, eta, magdaleniense batez. Magdaleniense oin dela 15.000 urteko pentsaera aldatzen da, eta da emakume kosmikoa. Kosmikoa, animalien da arbolen arteko komunioa bizi den anderea. Adibidez, animaliekin izturitzeko koban agertzen dira irudi batzuk, dagoz, ezur baten, ezur baten alde batean dagoz emakume bi, dela otoitz egiten moduan. Emakume bi horien, beste partean dagoz basurde bi, pieza bat, izturitzeko kobakoa, emakume bi eta basurde bi. Emakumea basurdea. Emakumea animali guztiekin ordatoz mariren animaliak. Orduan, emakume kosmikoa, andere kosmikoa, magdaleniensia, andere kosmikoa da animaliekin lotuta komunioan bizi den anderea. Bere irudia gero, errepetitu zaiguna da, emakume sugea ziguratuta dagoen emakumea. Orduan, izturitzeko koban agertzen da baita suge bat. Kobaren azkenean suge bat agertzen da. Eta basurdea, sugea, hori den, mariren animaliak agertzen dira. Gero, orain, Lumentxa koban, leketxon agertzen den koban, hori gezuraga dago, topologo bat. Eta dino, animalia guztiak agertzen direna direla zodiakoa. Astronomiako irudiak. Zer ikusten zuten firmamentoan, hortzian, zer ikusten zuten orduko gizakiak. Ikusten zituzten animaliak eta horte deitzea zodiakoa, animalien firmamentoa. Hori direla irudi astronomikoak. Eta orain idatzi du liburu bat, gezura horri buruz. Orduan, hori pentsamentua ere, bazegoen. Orduko jenteak oso zur zegoen, zer gertatzen zen hor goian. Gu baino askoz sensibleagoa zen. Orduan, ikusi zituen animale horiek trasladatu zituen kobetako irudietara. Orduan gatoz ja, emakume andere kosmikoa, andere magdaleniensia kosmikoa, animaleak inahaztuta dagoela, eta orduan sortzen da, oin dela 25.000 urte, ilargi egutegi. Lehenengo pieza ilargi egutegi batela, harrian grabatuta, oin dela 25.000 urtekoa da. Ilargi egutegi bat. Gero agertzen dira kobetan, puntua goiek, gideek esaten duten ez dakitela zer esan nahi dira, ilargi egutegiak kontatzen zituzten. Orduan dago, ilargi egutegia buruz nik idatzi nuen liburu bat, orduan aztertzen nuen egutegi hau, oin dela 25.000 urtekoa, grabatuta hor. Gero, berriatua Laminak 2 koban aurkitu dutela, baita grabatuta, ezur bate grabatuta, Laminak 2. Laminak 2 zen koba bat, horretara dedikatzen zela. Ez zen amizizela jentea, baizik eta taller bat zen. Taller hori dedikatzen zen
ilargi egutegiak egitera. Laminak bi. Orduan, hori biak ikusi dituenean, bata, oin dala 25.000 urtekoa, eta bestea, oin dala 11.000 urtekoa edo, Lubentza ez, Laminak bikoa, orduan idatzi nuen Antzinako Euskal egutegia. Orduan, zela kontatzen zuten denbora, eta ilargi egutegia buruz zegoen guztia, gero hitzak, zeintzuk erabiltzen zuten, ilargi egutegia buruz, ere zara izuen larun bata laurren, eta jaia, ilargi beteko jaia, laurren betea, lau egunez ospatzen zen ilargi betea. Horti dator gero, Estrabonek esatea, pasatzen zutela gau osoak, pasatzen zituztela tribuak batuta, lehioak batuta, ilargiaren argitan, eta orain baten irudi aurrean, dantzatzen zuten, eta dilo Estrabonek hanka zein gorago jaso. Osea, aurrezkoa egiten zuten. Orduan, badaleen, hori, orduan pasatzen gara, bizilagoen zabalkundea. Osea, oindala 18.000 urte, Neandertalaren hizkuntzaren gainean eraiki zuten bizilabakoa. Orduan, bizilabako hori zabaldu zen, oindala 10.000 urte, zabaldu zen Europa osora, Eskozia eta Kanada eta Virginiaraino. Nueva York dagoen hurbilera zabaldu zen haien kultura zibilizazioa, hemengo Akitanoen zibilizazioa. Hori dauz, aztarnak daude, hemengo Solutrense punta, harria, han aurkitu dute. Solutrense harria aurkitu dute, hemengo ekialdeko Amerikan. Baina ez da bakarrik harri punta, aurkitu euskera, heldu zelara. Orduan, euskeraren leinu batzuk bizi dira oraindik Kanadan. Kanadan bizi dira 3 euskal zelide, ara joan zen. Eta beste bat bizi da, estatu bat Virginian. Virginia, hor daude, Athabaskan Mountains. Orduan, hori da Apatxeen eta Navajoen arbasoen hizkuntza, euskera. Horra heldu ziren Siberiara, bai, euskera iberikoa. Siberia da ket hizkuntza, ket. Oraindik egiten da. Da, egitura euskerarena, ket da bera, egitura gramatikala. Hori azaltzen du Imanol Agerrek, azaltzen du bere liburuaren zati handi bat, eskaileta dago, ketaren eta euskeraren antzekotasun gramatikala. Ket hori dago Siberiako Yenisei ibaian, Yenisei baiadan. Yeniseira arte heldu ziren euskaldunak. Gero beste migrazio bat, Asiatik joan zela, Txila, Japonea hortik, pasatu zuen Bering itxasartea, orduan izoztuta zegoen, eta heldu zen Mendebaldera,
Amerika, mendebaldera. Eta hor datoz hango hizkuntzak. Datoz Maputxea eta Aimara, Maputxea eta beste Amazoneako hizkuntzak eta horiek. Datoz Peruko, hori? Da Perukoa, Quechua eta hauek. Orduan, Perun, orain eta daukate memoria, eurak txino bat direla. Eta galera hauteskundeetan erabazi zuen txino batek. Orduan, eure memoria galditzen da txinate datuzela. Txino bat direla. Bueno, zer pentsatzen zuten, zer pentsaera zuten Kromañonak, ez dakigu. Gero, Xatel-Perron, hau da, batera bizi zirela, 15.000 urtetan zehar. Eta hori eman zen, hemen, Aux eta Monde Marzan inguruan. Izan zen Perigord baino hegoaldean, eta Pirinioa baino goialdean. Izan zen, gune horretan gertatu zen Xatel-Perron, hori da, Neandertala eta Kromañona elkarregaz lotzea. Bueno, hemengo animalia astronomikoak esan dugu, behorra, basurdea eta oreina. Oreina Kantabriarra. Ematen du gehiago dela, aurinak Kromañonena, euren simboloa. Europako imaginarioa zein zen, ze pentsamentu zeukaten oin dela, Grabetiens eta hori, oin dela 18.000 urte, 15.000 urte, euren pentsamentua zen, arrautza kosmikoa eta herensugea. Arrautza kosmikoa zen, bizitza itxasotik zetorrela. Asmatu zuten bete-betea. Eta zetorrela arrautza kosmikoa eta arrautzaren barruan herensugea. Eta pentsamentu hori eukizuten zabaldu zen Europa osora. Adibidez, Islandian pentsatzen dute, eta etozela arrautza bat, etorri zela sugearekin barruan, eta gero lurrazpia gelditu zela, sugea, eta hortik jaizarrak sortzea. Jaizarrak. Hori zen egin pentsamentu, arrautza kosmikoa, eta gero herensugea zetorrela barruan. Hor ja, herensugean sartzen da euskal imaginarioa. Herensugea ben oso garrantzitsua da. Herensugea, sugoi, sugar dira mariren alde maskulinoa. Oin dela 7.000 urtera arte, ezen distingitzen integratuta zeuden, emakumezkoa eta gizonezkoa. Zen janoren jaiko bezala, jaikosa moduan, alde batetik zen bata eta beste aldetik bestea, ez? Orduan, batetik Anderea, Mari, Anderea, eta bestetik sugar, sugoi, zen integratuta, sexua integratuta. Eta gero aldatu zen, eta esleitu zitzaion gizonezkoari gauza bata, sugar, sugoi, eta emakumezkoari beste. Baina, adibidez, euskerak ez dauka generorik. Eta iberiak ez.
zer esan nahi du horrek? Euskerak ez zuela kontemplatzen generoa. Ez zeukan referentzia moduan generorik. Hori da geroko asmakizuna, patriarkatuarena. Leinua zen referentzia, leinua. Orduan, berba guztiak leinua adierazten dutenak, aba, ama. Leinua bera da, aba. Abua, printzipioa. Abua, aba, leinua. Orduan, alaba, osaba, arreba, ba horre guztia tira, aba. Leinua. Leinuari egiten dio referentzia bere erro guztietan. Leinua. Orduan, ez dauka genero ezberdintasunik. Ama, ez da oraingo esanaia ez zeukan. Ama ez el femenino ama, zen leinuaren jatorria, leinua. Eta aita, ezen oraingo aita, zuen esalai aita oraingo zentzuarekin. Aita da leinua berbatzen duena. Aia, orain ez dauka memorian, apuntan. Aita, ez du esan nahi oraingo aita, esan nahi du, leinua berbatzen duena, Aba, aita, arreba, alaba, leinua iraunkor bihurtu dezakela. Aba, alan, aba. Leinua transmititzeko gai dena. Arre, importantea. Arrean aba, arreba, da zenide importantea. Leinuko oso garrantzitsua. Osaba, aba, zen, leinuaren hauz, importantea, leinuaren garrantzitsua. Zergaiti zen garrantzitsua, orduan, epoka baten, osabak laguntzen zion bere arrebari. Osabak laguntzen zion arrebari. Orduan, horregaitita oso garrantzizkoa osaba. Hortik ezin da atara, osaba oraingo zentzuan. Osabak agintzen zuela leinua. Ez, osabak ez zuela agintzen. Ja, boterearen asuntoa beste osabata oso importantea zen, baina ez zuela agintzen. Orduan, badago feminismoaren barruan, bi adar, bata da Teresa del Valle eta hauela, orduan, esaten dutela, osaba zela agintzen zuela, boterea zeukara. Orduan, hemen ez da existitu ez matrismorik, ez martzianismorik, ez olako konturik. Hori da, hauen ideologia. Eta beste ideologia da, Karo Baroja eta hauela, osaba ez zen importantea. Orduan, adarbi horiek, feminismoa barruan dagoen diferentzia da. Loa jagara, arrautza eta erentzua eta leinua. Leinuari referentzia gero etorri da patriarkatua, eta orduan aldatu dira gauza guztiak, kristianismoa eta patriarkatuarekin. Kristianismoak eta patriarkatuak egin dute, esleitu bakoitzari generoa. Erabaki dute, aita maskulinoa dela, ama femeninoa dela, bestea dela, eta bestea. Orduan, hor egon da, iraultza bat pentsamentuarena. Irauli patriarkala. Damaren kulturaren iraunkortasuna megaletismoan.
Megalito aldean, oin dela 95 urte, megalito aldean irauten dute damaren ikurrak. Damaren ikurrak irauten dute damaren ezaugarriak megalitoetan. Eta aizkorak, damaren ezaugarriak, hori agertzen da grabatuta megalito batzuta, trikubarrietan eta. Hemen orduan, kultura bi, megalito aldean, megalito aldean, kultura bi datoz, egiten dute talka. Kultura bata, kobatakoa, Almeriarra, deitzen zaio, Almeriako kultura. Almeria zen oso gune oso importante bat, zibilizazio Zaharretik zetorren, Mediterraneo etorri zen, gune importante bat zen, kultura almeriarra. Gero, kultura almeriar hori, heltzen da Eskoziara eta Irlandara. Eta hor da, Ogan hizkuntza, Eli ala, orduan, Ogan hizkuntza, interpretatu genuen Edo Nilanek eta nik. Edo Nila, zada, hori da, kultura almeriarra. Joan zen, barkuetan, orduan, estainoaren bila joaten zen, kasiteride irletara. Kasiteride irlatira, orain Britainia handia. Batez ere, kasiteride joaten ziren barkoak, eraman zuten hizkuntza kultura almeriarra, Eskoziara eta Irlandara. Ogan hizkuntza. Ogan hizkuntza da, hango benediktinoak erabiltzen zuten hizkuntza bat, eta idatzita agertzen da, hango menirretan agertzen dira, idatzita. Menirroietan agertzen dira idatzita, benediktinoak ara eraban zuten kultura almeriarreko hitzak. Baina hitzak agertzen dira, bat, bi, hiru. Baina beti bat, falta da bat. Orduan, zuk asmatu behar duzu, zein den hirugarrena. Adibidez, L bada, bat falta da. Orduan, utzune, izan daiteke iu, o, baina zuk testuingurutik atera behar duzu, ze hitz den. L ara. Orduan, testo bat agertzen da, esaten duena, igurtzi ezak ire zabela menir horretan, ea aurdun bihurtzen zaren. Zake, konkolla. Benediktinoen mensaje. Orduan, hori interpretatu genuen Edo Nilanek eta Edo Nilan ebili zen interpretatzen Ogan hizkuntza, Indo-Europarret hizkuntzetatik. Bere bizitza osoa pasatu zuen interpretatzen Ogan horrela. Aditu zuen artean euskararekin. Orduan, beratilo, fue decepcionantemente fácil. Fue, ingelesez, easy, decepcionantemente, orain jena gogoratzen. Orduan, berarentzat orduan izan zen deskubrimentu bat, euskara bidez itzultzea. Orduan, berak zer egin zuen, hartu zuen euskara ingeles iztegia, horrek argitaratuta zeukana, oraintzu hildenak, izenekin, hori. Eta orduan, joan zen iztegina, eta L hartzen zen lekuan, L zahar edo L ez dakiz topatu zituen hitz osoak. Orduan, intentatu zuen esplikatzea Ogan, hitz osoek, ite zitzaion txorizo bat. Orduan, oso gauza, oso gain informazio zeukan gauza bat.
baina euskara erroekin lortu genuen bion artean interpretatzea hogan testu hori. Orduan, badagoz beste hogan testu batzuk, hori da luzenetarikoa, baina badagoz hogan testuak menirretan, eta horiek deszifratu gabe dagoz, hori da etxeko lan bat egin gabe dagoena. Orduan, euskara alberiar hori topo egin zuen horrek, kultura jaliade, jaliade kultura. Hori da kontinentala, hori da txasei kultura agrikola kontinentala, haren ondorengoa da jaliade. Jaliade deitzen da kalai bitxi batekin trafikatzen zuten, kalai bitxi berde bat. Kalaiz, hori da oin dela 4.005. Eta topo kultura alberiarra eta jaliade horren talkatik sortu ziren hemengo dialektoak, euskalkiak. Zanik ez dinot gero beste kausa batzuk egon ez zirenik, baina hasiera horregaitik izan zen. Orduan, kultura alberiarrak hartu zuen eremu bat, Euskal Herriko eremu bat, eta kultura jaleadek hartu zuen beste eremu bat. Kultura jaleade eremua izan zen, iparraldea, Nafarroa bekoaldea, goikoaldea, Nafarroa goikoaldea. Eta besteak, kultura alberiarrak hartu zuen eremua, izan zen, hori etorri zen Ebro Balladatik, orduan da, Trigonia, Bizkaia mendebaldea, ekainera jo, txigora bera, Bizkaia mendebaldetik, Kantabria, hori da, eremua kultura alberiarrena. Eta kultura jalea den eremua da, bestea, iparraldea, eta bestea, Nafarroa behera, izan ezik Lapurdi. Lapurdi kultura alberiarra. Horregaitita Lapurtera eta Bizkaierak antzekotasuna eukitea. Lapurtera eta Bizkaia. Orduan sortu ziren dialektoak edo euskalkiak. Bueno, gero dator mairu baratzak eta hauek, gentilak eta horiek dira pagano, batzuntzata gauzabeiak ezaren. Batzuntzata hemengo erregio paganoa. Gentilak da, hemengo erregio paganoa, eta hori aldatzen da kisbi datorrenean. Kisbi ikusten dute, eta orduan gentilak esaten, gentilen eramaten dute, gentil jakintzuela, bakuluekin eta aragora ia ikusteko berak zer ikusten duenan argitasun raro bat, eta esaten du gentil zaharrak, kisbi da, gureak egin du. Botan azazue, trokara botan azazue. Orduan, bere ekideak bota zuten trokara. Eta besteak, batzu diote, trokara barik eskutatu zirela megalituen azpian, trikoarrien azpian. Trikoarrien azpian dago, gentila, oraindik gure zain. Eta beste bat, gure dama, alderea, antzeko gauza bat egin zuen. Bazetorren dama miragarri hura behorraren gainean, hori da, gure elezar bat. Bazetorren dama miragarri hura behorraren gainean. Eta ikustean atzetik jarraitzen zizkiotela eta harrapatuko zutela zera esan zuen. Zera bururatu zitzaion.
bere behorra ermita bihurtzea. Bere behorra ermita. Sugoia sakristau eta bera irudi. Orduan daukagu ermitan, ikusi behar dugu. Orain San Miguel ikusten dugu sugea zapaltzen, patriarkatua emakumea zapaltzen, ikusi behar dugu dagoela dama miragarria irudi. Eta sakristau, sugoi eta behorra ermita. Orduan, antzeko gauza bat. Orduan, San Miguel ermita dago Zeharoriko agoian, Zeharoriko altzusten dago San Miguel ermita. Orduan, altzusten emango du zerbait, itzaldi bat horrei buruz, hago komunala nahi du udaletxeak bereganatu, eta municipal udal herriko bihurtu, eta bertakoa nahi dute komunala zaindu, eta orduan horri buruz, Leirek eta biok, eta beste batek, egingo dugu horri buruz, hori esaten. San Miguel ermitan dagoela, baina edo eskabadora sartzen dugu, Iruña Beleiara egin zuten moduan, buldozerra, ala bestela, irudi bat ebili behar dela damaren irudia, zozela. Barroan ez bada, ze igual apaisak ez du nahi esan, damaren aurrean ez du besarik iban nahi, bentsate kanpoko aldean, pini behar dela damaren presentzia. Bakatu, zer esan duzu? Hor dagoela, ermita horretan dagoela, zuk esan duzun irudi hori? Irudi hori? Hori da esan duzu, irudi hori nun dago? Hasieran esan duzun irudi hori? Ez, irudi hori, ez bakarrik dago ermita bat San Miguel. Bueno, irudi hori, hori dinot, besteik ezpada, ermitaren kanpoko aldean epili behar dela zozer damaren presentzia, imagen. Eta agertzen dena da abrizketan. Abrizketa da lehenengo, kristianismoaren lehenengo ermitetariko bat. Abrizketa hor dago Arrigorriagan. Arrigorriara goienean dago ermita bat, eta oso bitxia da. Kanpoko aldit dago imagen pagano bat. Eskultura bat agertzen da. Gizonezko bat eta emakumezko bat bezarkatuta. Eta nik egin nuen argazkia eta argitaratuen nire liburuan, zugearen iraultzen. Orduan, da ikustea merezi du. Da eskultura bat, paganoa, ermitaren kanpoko aldean epinita. Orduan, damaren kulturak iraundu gaur arte. Orain dela gutxir arte. Orain dela gutxir arte, hemen dama izan da, zaintzen duena etxearen ordezkaria. Etxea da, herri oso bat zate, etxea da, hemengo Eliza, erlijioaren zentroa da etxea. Etxearen ordezkaria, Elizan, kristianismoa heldu zenean, Elizan zeukan bere aulkia, etxearen representantea zen. Sepultura haitzen zitzaion. Zila baten aurrean sepultura zegoen, eta han zegoen etxeko Andrea. Etxeko Andrea ez da horren dagoen zentzuan domestika bat. Etxeko Andrea zen ordezkatzen zuena etxea. Bueno, hori, nik ez du pentsatek, bost zozotak nik uste dut lehiko dela esan duzaren.
horre, adibidez, horre esaten dut, bai toponimoetan, eta beste edozein erroetan, interpretatzeko euskeraz, ezin dela ebili antzekotasunaren arauaz. Antzekotasunak, esatea, zuri iruditzen zaizu, hau dala, antzekotasuna. Beste bat iruditzen zaizkio, bestea dala. Hor egon behar da arau finko batzuk, eta beti errespetatu. Tanparek egin bada. Orduan, arau finko horiek, dira nik azaltzen ditudanak, izan daitezkenak. Beste ere bat badago, baina dira, 24 erro, ziletatik leziko zoa datorren, eta 8 erro kromagnonarenak. Eta gero, 350 erro bizilabikoak. Erro bizilabikoak isolatzea oso zaila da. Erro bizilabiko milaka dagoz, baina zein den formante esatzen zaio. Zein den erro matriz edo hori, nukleoa oso zaila da. Zein baten du hitz, ez da monosilabikoa. Da ahoaren energia. Edo beste edozein hitz pentsatzen duzula monosilabikoa da, ez da monosilabikoa. Orduan bakarrik finkatu behar dira monosilabiko, bisilabiko autentikoak direnak. Hitz esan dut, dela, han, hitz. Hor dago, zirkustantziala funtzionatzen duela euskeraz. Han, en, on. Han, hitz, han, han, hitz. Eta en, nongoa, zela duela, en. Pila, agertzen dira, ematen dute fantasma direla, baina hor dagoz beti.